barandiaran. Arratsaldeon. Ongietorri. Ongietorri. Zirinita, Felipe, kaixo. Eseri lasai, eseri lasai. Ezkerrik asko etortzeagatik bioi, eh? Ez horregatik. Felipe eta Trini, esan dugu zuen osaba zela lazkaba txiki? Osaba zen bai. Eta nolago oroitzen dituzue zuen umezaroko garaiak berekin, Trini? Ba, gure umezako dauzkagu oroitzapen haundiak, haundik eta onak. Txiki-txikitatik guretzako izan da, bigarren atxe. Osabare bai, baino maixo haundia. Arekeak utzi zion euskeraz. Hitz egiten, baino ondo hitz egiten. Arek seitun korregitzen zituen izen batzuk batzutan bazeo nola aurretiko atzetik esan barko eta arek. Ez, hau hola eta hau hola. Eta oroitzapenak haundik, haundik. Ez hoi bakarrik eta gero beste gauzetan ere bai. Zatizut, izan zala, bigarren aia, horrek esan nahi do, ordu nolentzero ikitzen, baina horrek ez zien. Eta zortzia amarreun lehenago. Papera hundi bat hartuta arkatza eta zaharrenetik gaztenea, gazteenan. Haber, ikze eskatzen diek erregei, guk ika itzeiten gendun. Bueno, beak guri, eta gehon artenea la itzeiten dugu. Eta beak oso ondo pasatzen zon, bakoitzen zen nahi zon, idazten zon. Eta gero urtero, ekartzen zon, gauza berdine, ez guk eskatzen gendunik ez zon ekartzen, eh? Beraz, gero nahi zuen, gero nahi zuen egiten zuen, ez da? Bai, eta guz azpizen ideti bi neska geha, eta neska ibeti konponketako kosturerok esaten dean txiki hoie, neskai. Mutilei, pelota, baloia, tximu batzuk izaten zien hola zea jotzen zonak, holako batzuk, baina urtero gauza berdine. Zenbat oroitzapen dituzuen, aita batzen modukoa, izan zela esan diguzu Trini. Felipe, oso maitea zenuten, osaba? Oso, oso. Nola ez? Eta oroitzapen haundinetako bat dauketik behitzat, nola bera, bere eureko lanetik etxea etortzen zanean, bere hilobak bere bultzan jarri, zukalden, eta liburu bat ekarri, eta ura irakurri, eta esplikatzen aitzen zitzaion. Ura zan bere zoriona, eta gure ere bai, jakina. Gure ere bai. Ura zan gure eskola, eta gero, hortik, bertsolari bezala, gara hartan ez genuen guk ulertzen, ez genuen bizi ere, basarri batekoak, urrutiko basarri batekoak, nola beginean, bertsoa mundu hori ez genuen bizi. Zerbait entzute genuen, baina artean askorik ez. Eta zer otezan, nola otezan, eta osaba bertsotan haiten zela, eta olako zurumuru batzuek entzute ginen zenean, harri juta galditzen ginen, eta beste gabe, hortxe. Beak ez baitzegun guri inoiz, inoiz, bersori gabezu. Ara? Gure etxean. Etxean beraz ez zuen sekula bersori gabezu? Eta oaindik horri buelta ematen aitzeraiz. Pentsa? Pentsa, ba, hori hola zan. Ipuiak nahi egin duen guztia, irakurri, liburuak, eta bat, eta beste. Baina bersorik ez. Bererik, bererik. Bere bertsorik. Zergatik, ez? Trini, zure ustez? Zergatik ez zuen bertsorik abestuko etxean, bere bertsorik? Nik ustez erakusten ziun, liburuk irakurtzen zitun, da biak ez zon, hainbesteko beharrik ikusten guri hola bertsorik abesten. Nik ustez horregat izala. Eta nolako, eta ipuinak, behin baino gehiagotan nahi patu dituzu? Zer ipuino, nolako ipuinak izaten ziren? Ipuinak, bueno, batzutan beak improvisatzen zitun momentun izugarrik. Beste batzutan, irakurritako kere bai, baino ipuiap pila bat, pila bat, pila, pila bat. Eta, bueno, pentsatu daik ezuen bezala gueoten ginenan, hauzabalik, hauzabalik, eta txistek, eta gezurtxoke bai, eh? Gezurrak. Bai, gezurtxoke bai, eh? Iskat bildurtu eta gu eukitzare gustatzen zitzaion, bai, gustatzen zitzaion, bai. Piskat zirikatzea ez da? Bai, hori, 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 bai, bai, bai. Azizken olako gauzak, ba ezak eta gu kontau edo ez, baina egun baten, gau baten,
zuek zake jakingo dezuen oilo kotan egiten duela lo. Badakizue, bagure txen ikulun kotan egiten zuen lo. Bagau baten ze gertatu zan, zerbait gertatu zan ikulun, eta usten de gaina Felipe zela, izugarrizko susto, eta lapurren bat sartu zala, eta lapurren bat sartu zala. Eta, bueno, antzien komerik, dana jeki oitik, eta ze pasagote zan dugu aizpatani oian, eta moitzean ez ginen atrebitzen. Etorri zan handik 10 minuto edo 15 minutoa, eta ez moitu hortik, eh? Ez moitu, olako bizarra dun lapur bat harrapatu deute, ikulun daukeu posten lotuta. Ba, pentsau zazu, aizpatani nola genden, gauztin ez da moitu oitik. Eta ze gertau zan, olori, kota hausi, ara, eta olio zalapartaka, hori izan dena. Besterik ez. Besterik ez, baino lapurra sartu zala, olako bizarrak inan daukegu lotan, da zuek horrez da moitxure. Ez dugu olako osoa izututa. Izututa, eta olakok, bueno, olakok asko, baino gero ipuiake, bai, ipuiake oso politiek, baino ipuiake gustatzen zitzaion ola pixkat, triste xamarrak eta ola, gustatzen zitzaion, eh? Parregurezko kebai, baino,